Ez naiz, Alberdania argitaletxeko editorea. Duela 30 urte sortu denuen argitaletxea. Hain zuzen ere, guk guretzako ametsa dan komunikazio ekimen bati bide berri bat irekitzeko. Komunikazio ekimen hori liburua da. Liburuak zer egiten du sortzailea eta jasortzailea, irakurlea, harremanetan jarri eta justu bian editorearen lana dago. Editorea mediadora da, bitartekari bat, sortzailearen gandik irakurlearen gana doan. Horixe da gure lana.